etxean dauden entzako da. Tokatu dieres, Mikroskatu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Ainendi eta eder zaitugulako, gorazu, bereinkatuazu, gorespen zuri, auspez agur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko bekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jaberik zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko bal guztidun erruki horra, baztertu gugandik eragozpen guztiak, gorputz eta harimaz gure buruaren jabe izan gaitezen zure nahia betetzeko. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jakinduriaren liburutik. Dizdiratsua da jakinduria, ezin zimeldua. Ura maite dutenek errez ikusten dute bera, eta errez aurkitzen haren bila dabiltzanek. Irrikatzen dutenei aurrera datorkie, bera lehenik azaltzen zaie. Haren bila jeikitzen dena ez da nekatuko, bere artean eserita arkituko baitu. Ura gogoan erabiltzea jakinduria betea da. Harengatik esna dagoena, laster izango da kezkari gabe. Inguruka dabil bera maite dutenen bila. Bideetan arpegi alaiz agertzen zaie, eta asmo guztietan bidera ateratzen. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu haren nahian, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kanta, kanta
Tesalonikarrei, senideok, hildakoetaz zuek ez jakinean egoterik ez dugu nahi, goibel ez zaitezten, itxaropenik ez duten beste horien antzera. Jesus hil eta piztu zela sinisten dugun bezala, Jesusengan hil direnak ere, jangoikoak harekin batean bere ganatuko ditu. Jaunak esana. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek parabola hau esan zien bere ikaslei. Begira zeren antzekoa den zeruetako erreinua. 10 neskatxa beren krisailuak eskuetan zituztela senargaiaren bidera atera ziren. Haietan 5 zentzugabeak ziren eta beste 5 zentzudunak. Zentzugabeek krisailuak hartu zituzten, baina oli horik ez berekin. Zentzudunek berriz krisailuekin batera olioa ere hartu zuten ontzietan. Senargaia berandu zetorrelarik, logaletzen hasi ziren denak eta lo gelditu ziren. Baina gaberdian oihu bat entzun zen, badator senargaia, irten zakizkiote bidera. Jaiki ziren orduan eskatxa guztiak eta prestatu zituzten beren krisailuak. Zentzugabeek honela esan zieten zentzudunei, ekatzue zuen oliotik, gure krisailuak itzaltzen ari zaizkiguta. Zentzudunek ordea erantzun zieten, behar bada ez dugu nahikorik guretzat eta zuentzat, zoazte saltzaileetara eta erosi. Baina erostera zihoazela iritsi zen senargaia, eta prest zeudenak sartu ziren harekin eztaietara, eta itxi zen atea. Gerosiago etorri ziren beste neskatxak ere, esanez, jauna, jauna, ireki ezaiguzu, baina harek erantzun zien. Egia esan, ez zaituztet ezagutzen. Zaudete beraz erne, ez baitakizue, ez egunik, ez ordurik. Jaunak esana. Bi hitz bakarra. Urte liturgikoaren bukaera aiartzen darik, eta izaten da urte kronologikoa baino pixka lehenago, urtea abenduaren 21 bukatzen den bezala, urte liturgikoa bukatzen da Kristo errege ospatzen delarik. Eta horretarako 2 igande falta ditugu, azkeneko asteetan gaude, eta urte berriari hasiera ematen zaio abendualdiarekin batera, abendualdiari hasiera ematen zaiolarik. Eta jangoikoaren hitza, liturgiak eskaintzen digun jangoikoaren hitza, eta hau modu propioan aukeratua dagoela, gogorazten digu batez ere, jangoikoaren hitzak azkeneko aste hauetan, bukaera, betiko bizitza, gure bizitza ez dela betierekoa, azken juizioa gauza guzti horiek ekartzen dizkigu gogora. Ez gu ikaratzeko edo guk halako kezka izan dezagun, baizik eta guk ulertzeko gure benetako izaera zein den. Benetan zer geran, nor geran, zein dan gure jatorria, zein dan gure helburua. Olako errealitate horiek ekartzen dizkigu gogora jangoikoaren hitzak. Betiereko bizitza. Eta, esan genezake, Jesusek helburu bezala, dauke batez ere guri transmititzea konfiantza. Jangoikoa ona delako, jangoikoa errukitsua delako, jangoikoak maite gaituelako, jangoikoaren helburua gu zoriontsu izatea delako, eta betiereko bizitza kontutan hartzen degularik, Jesusek ez du nahi guk ikara, guk bildurra, guk halako sentimendurik izatea, baizik eta itxaropena, esperantza. Jakinda egin gaituen jangoiko ona degula esperoan beste aldean ere. Eta gaurko evangelio honetan, Jesusek jarritako parabola hartan, batez ere ulertzen eman nahi digu, zeinen importantea da erran ebizena egotea. Ez aztutzea, horrek ez du esan nahi beti horren beldurri izan behar degunik edo horrekin kezkatuta ibili behar degunik, baina aztu gabe, gu ez gaudela mundu honetan betiko, baizik eta
lehen edo berandugo beste mundura joango gerala. Eta hori da batez ere erne egotea. Saiatzea, Jaungoikoaren amistadean egoten, bere hitza entzuten, barneratzen, berak erakutsi digun bezala, elkar maitatzen, elkarri laguntzen, horiek denak egitea da erne egotea. Gaurko ejemplu hortan, bost neskatxa bere olio, bere kriserioa egin eta bere olioekin joan zirenak, eta beste bostak kriserioa bai baino oliorik gabe. Eta ezkontzako nobioa tendu zelarik, bost agarratu zituen oliorik gabe eta olio eske joan da. Eta beste bostak prest zeuden. Eta pixkat, ejemplu bat, guk uler dezagun erne egotea. Importantea dela. Baina, lehen esan dedan bezala, ez gu ikaratzeko, baizik eta halako konfiantza handi bat izan ez, gu zer geran sekulan ez aztutzeko. Sinisten dut, sinisten dut Jaungoiko aita guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta Jaungoiko aita guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskar dezagun gaixorik dauden guztien alde. Jaungoikoak indarra, Jaungoikoak osasuna eman dezaien. Eska dezaiogun jaunari. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Ama, maite. Begi honez begira jauna gure eskaintza hori. Zure semearen ekaldiko misterio ospatzen degunok, haren fruituak iritsi ditzagun, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiak, Santu Jaungoikoa guztidun betireko hori, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Galduta zebilen gizona zerroketurik, Virginiagandik jaio zen, gurutzean hilik betiko heriotzatik atera gaitu, eta hilen artetik pizturik betiko bizitzaren jabe egin. Horregatik aingeru eta goien geruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari gora
abesten dugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure bizirak. Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horregarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerora. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzodorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meditasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxarropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, bereziki astizko hildako guztiak. Argitzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinoan, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure ezorrak, guk ere gure zordunen barkatzen digun ezkero, eta ez guten tantik eraman, baina atera gehitzazu zetik. Atera gehitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esnada apostoluei bakea usten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman duzu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe baino, eman duzu pakea. Jangoikoaren bildotza,
zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren bilatetuak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina sartzen bat eta sartuko naiz. Eta bukadoretik, erresponsoa errezatuko dugu, zuen familietako, ikastizko, hildako guztien ere. Beti betiko zoriona, gure ineri eman jauna, betiko argi zabalean, zure argiak argi ditzan. Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita zeruetan zerana, saldu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diegu ezkero, eta ez guk entaldira eman, baina atera gaitzazu baizetik. Ireki ezaiezu jauna, hildako gure senidei, argi eta pakeren zure etxea. Beroien alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedika zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Egizu